Alicia. With you, sometimes I love you, sometimes you make me blue, sometimes I feel good, at times I feel used, loving you, darling. Sare sozialetan galdetu dugu emozioak sentitzeko eginda gaude, ez kudeatzeko. Eta horren inguruan, ze burutapen, ze iritzi, ze sentipen sortzen zaizkizuen galdetu dizuegu. Baina esaldi horren atzean, hausnarketa eta, bueno, sakontasun handia dago, Dona. Bai, zerrekin hasi baino lehen nik bai nahi dudala jakin zer esaten duen jendeak, baita vale. zer etortzen zaizuen zuei burura, eta gero hasiko gea tekniko diren gauzekin. Bai. Aba, ez etortzen zaigu burura hau entzutean, ikustean, irakurtzean? Ba, izango... Ai. Ez barkatu, uste nun gure iritzia nahi zula. Ba, ez. Bai, nahi dut. Baita, denona. Ni, Bertakoak eta... sentsazioa mantzidan, arrazoia dula. Uste dut emozioak sentitzeko eginago dela, eta gero kudeatzearen, ez da egite, mekanismoetan edo jarreratan murgildu garela, pixka razionalizatuz edo, baino, bueno, ez da egite, bai uste dut, edo izan daiteke emozioak sentitzeko eginak gaudela, eta kudeatu gero akaso kudeatu egin behar ditugula, baina eginak, ez da egite, sentitzeko eginak bagaudela, baina ez da egite. Nik esango nuke sentitzeko eginak bagaudela, baino nun sintonizatu nola eta noraino horretan, ez? Neurketa edo, bueno, kontrol horretan, eta horrek ez du esan nahi zerbait kontrolatzea zerbait txarra danik, askotan hori uste dugun arren, ez? Bueno, kudeatzea ere gauza ederra izan daitekela, agian batzutan gauza gehiagin hasten ditugulako, eta gauza asko senti ditzakegu batera, eta batzuetan kudeatze hori egiten digu gauza bakoitza ere intensidade desberdin batekin eta positiboki sentitze aldera, igual dio tristura, aleitasuna edo zer gauza. Beraz, kudeaketan ikuste baita adimen emozionalarekin bat doala. Ja, que hasi gehan goiuri. Ez que guztiz ados nago, maitenak esan dunaki. Berriz ere hitz hori. Itzak. Mamila pinatapa igarratu zeizu. Hoi da. Ba, bueno, orduan aprobetxatukoet gure entzulek zer Venga, vale. erantzun duten kontatzeko. Ba, bida, esan digute, kudeatzeko ardura hartzea, gure burua eta bestena zainduz. Esaldi hori etorri zaio jendeai irakurtzeakon guk botatako esaldia. Beste batzuri esaldi hori ez dela guztiz egia ere esan digute. Entzule batek esan digu, egia a medias, beharrezkoa da gizartean bizitzeko eta justo izateko gure emozioak kudeatzeko. Beste batzui bizitzeko gogoa piztu die esaldiak. Hau esan digute, Bizitza pasionala eta minuto bakoitza probesteko gogoa. Wow. Hori. Aprobetxatu, Hoi da. Eta beste... Piztu zaionari. Hoi da. Eta beste batzuk, emozioak adierazi egin behar direla, naiz eta ez jaso gustoko erantzuna. Hortaz hitzein dugu behin edo behin. Bale, bai. Eta bigarren galderari, emozioak bizi edo kudeatu, zer egiten duten, batzuk argi eta garbi esan digute. Bizi, emotikono eta guzti. Oso motibatuta, bizi egiten ditu jendeak. Eta beste batzuk esan digute, adibidez, emozioak kudeatzeko lehenengo sentitu eta identifikatu egin behar direla. Eta beste batek esan digu, bizi, baino kudeatzen ez jakiteak... Eta 3 puntu. Eta horrela utzi gaitu, airean. Jesus. Irikia da hori, Indizu hori nik adina jakitea litzateke, bat. Bago esaldi bat. Hori nik adina jakitea litzateke. Eta indizu hori nik adina jakitea litzateke bat. Hoxe ditu. Bai, hoxe indizu. Tal cual. Bueno, beste entzule batek idatzi du oraintxe, ni saiatu naiz, baino ez ditutzi Instagramek edo erantzuten, baina gustatu zait esaldia. Bueno, baino garatu hori, beraz garatzen barin badua, irakurriko dizuet. Perfecto. Baina bitartean dona... Gustatu zait esan du, bale. Gustatu zait, irakurtzerakoan egia dela pentsatu dut. Normalean emozioak ere kontrolatu nahi ditugula. Jarraitzen du idazten, dena, bueno. Hor dago, bueno. Bueno, guazen pixkat kontatuko dizuet nire esperientzia esaldi honekin, ze izan ere, nik uste dut, agian urte bete, igual pixka gutxiago irakurri nuela esaldi hau.
Eta ni emozioen munduan nabil ikertzen, orain dela urte batzuk, sakonki ikertzen, agian 6-7 urte, eta bitarte honetan asko jaso dut, ikertzaile eta ikerkuntza askoren gandik emozioak kudeatu egin behar dira, ze bestela ez baditugu kudeatzen ezin gara komunikatu, ezin gara osasuntsu bizi, eta bai da ideia bat oso erreala ikusten dudana, eta praktikan jarri dudanean ere errealagoa ikusi izan dut, ez? Horregatik, sortu zen Edukando la Emoción proiektua, formakuntzak, bide laguntza, eta bar. Eta orain dela urte bete asaltzen den ere bizitzan esaldi hau. Ez, eta batean ni gogoratzen dut, gelditu nintzela nahiko xokeatua, ez? Nolabait, ostras, bai, zuek bezala sentitu nun, claro, emozioak sentitzeko egin daude, noski, eta azkenengo koletilla hori ez kudeatzeko zan pixkat deseroso sentiarazten ninduna, ez? Eta orduan gogoratzen dut, emozio baten paperean jarri nuela nere burua. Emozio bat izango banitz bezala. Batean irudikatu nuen nere burua, nola baiteko, nola zan ipuin hauek el cuerpo humano. Ipuinak agertzen zela globulo gurriak pertsonifikatuak. Eras una vez el cuerpo humano, ora? Hori da. Eras una vez el cuerpo humano, zitun globulo gorriak, plazetak dira. Plaketak. Bai, Dona, goiurik tesi doktorala egintzun horren inguruan. Horregatik daki melodia eta guzti. Pixka friki izan da melodia bestu denean, ez? Bueno, baino goiu hola da. Bai. Gure goiuri hola zea, bai. Hola zer da, frikia? Ez, horrela zu. Zeu femistiko izan da hori. Barkatu Dona. Bueno, Lasai. Irudikatu nuen nire buruan, olabait, olako monigote txiki bat bezala, gorputz baten barruan, eta sentitu nuen benetan, emozio bezala, ni emozio bat izango banitz bezala, pertsonok kudeatzen saiatzen garenean, askotan da, emozioa hartu, venga, hau, ez dakize, gora, bera, sentitu, bizi, venga, orain, hau. Eta kriston estresa sentitu nuen ni emozio baten azalean jarri nintzen momentu horretan. Orduan, asko hausnartu dut esaldi honekin, ez, emozioak sentitzeko eginda daude, ez kudeatzeko. Izan ere, esaldi hau, kokatzeko pixkat, David del Rosario ikertzaile eta zientzilariak esaten digun esaldi bat da. Berak ikertzen du zoriontasun, hitz egiten du, edo, ikerketa bat egin du bai zoriontasunari buruz, pixkat nola izan zoriontsu, ez? Eta bera esaten du, zoriontsu izateko zoriontasun hori pentsamenduarekin eta organismo guztiarekin sortzen den zoriontasuna da, ez? Eta, hor, ez naiz asko sartuko, baina, bere ikerketak hortik dijoaz. Orduan, hori jakinda, nik esaten dut, bale. Hasten garenean, emozioak kudeatzen, nondikan hasten da behar hori edo intentzionalidade hori. Eta orduan, nire esperientziagatik eta ikusten dudanagatik eta ikertzen dudanagatik, zer kudeatzen dugu, ze emozio kudeatzen ditugu. Kudeatzen dugu beldurra, kudeatzen dugu nazka, kudeatzen dugu gorrotoa, kudeatzen dugu tristura, kudeatzen dugu orokorrean, kalean, kaleko hizkuntzan emozio negatiboak deritzogun hoiei. KitKat bat egiten dut, berriz ere esango dut ez daudela eta ez dirala inoiz egongo emozio negatibo edo positiborik, emozio guztiak dira, emozio guztiak sentitzen ditugu eta behar ditugu sentitu, emozio guztiek ematen digute mezu bat, eta mezu horri atentzioa jartzea da, pistak edo irtenbidea emango diguna. Badazpada, norbait bazegoen hor zalantzarekin. Baina bai, emozio batzuk sentitzen ditugunean, sentsazio desatseginak sentitzen ditugu. Eta orduan hor nahi dugu kudeatu. Horrela iritsi nintzen, eta gero esan duen, eta zertarako nahi dugu kudeatu. Orduan, askotan, eta niretzako mendago klabea, kudeatzearen atzean, edo kudeatzearen nahia, da emozio hori ez sentitzea, ez bizitzea. Gertatu zaizue noiz baita hau? Bai, noski. Bueno, eta kontrakoare bai, eta kudeatu
sentitzeko naiz eta agian ez oso eroso sentitu, hori gurutzatu eta horren atzean dagoen ikasi beharreko hori, ikasgai hori, ez, barneratzeko ere bai. Baino gehiago bestetan, ez? Ez da gehiago, ez? Gazteago nintzenen bai, oain ja ez. Nik gehiago, nik esaldia irakurrieten eta pentsatzen nahitu nahi zenen, kudeatu da, sentsazio, emozio bat kudeatu, emozioi ez sentitzeko, eta normalen emozioi ez danen positiboa. Beste entzule batek erantzun digu, oraintxe, eta esaten du, emozioak soilik emozioak dira, beren natura gugandik joan etorrian ibiltzea da, ura bezala. Geroz eta irekiago egon, geroz eta errazago pasako tira. Emozioak besarkatzea, ez? Horri, esan nahi de kudeaketa ez dago ez bizitzearen alde. Besarkatu ditzakezu, ez? Emozioak, eta gero ikusi nundik nora, ez? Ipini ditzakezun, edo hausnarketa nundik norakoa izan daiteken. Benetako kudeaketa bat, benetako kudeaketak eskatzen du emozioa bizitzea eta sentitzea, bestela ez da kudeaketa bat. Baina pertsonaren intentzionalidadean, ez, zerretarako sortzen da emozioa kudeatzearen beharra, gizartean, ez? Gizartean, ikerkuntza ezberdinetan, egia da gaur egun, korronte handia dagola, esango nuke ia gehiena, kudeaketaren pauso bat bezala, edo kudeaketaren parte bat bezala emozioa sentitu behar da, bestela ez da gaude kudeatzen, reprimitzen gaude. Hori alde batetik, baino, atzera joan da historioan, bai ikusi dezakegula, noiz sortzen da emozioa kudeatzeko beharra. Ostra, hau ez gustatzen, eta hau kudeatu behar dut. Zertarako ez sentitzeko, edo ez sentitzeko behintzat, sentsazio detzatxegin hauek, ez? Nolabait, aber zer egin dezaket, ni hau trago txarra hau, komedia tartean, pasatzeko alik eta hoberen. Bai, kontzeptua gizartean bezala. Edo gizartearen behar bat bezala sortzen denean, emozioa kudeatzeko behar hori. Orduan galdera trampa bota diguzu? Ze ezin da bizi edo kudeatu? Ezin da kudeatu bizi gabe? Galdera trampa zan. Hori da. Gaur egun badakigu kudeatzen saiatzen dena emozioa bizi gabe ez dagoela kudeatzen, reprimitzen baizik, baina bai behar hori kudeatzearen beharra sortzen dela emozioa desatsegina sentitzen dugun heinean, eta hori ez bizitzeko sortzen dugun kontzeptua edo estrategia dela emozioen kudeaketa. Gaur egun bai, esan dezakegu, maitia, nahi badezu kudeatu ez sentitzeko ezin da. Alde dezakezuna egin da, reprimitu emozioa, dela beste gauza bat, jakin dezazun hori egiteak egiten dula emozioa zure gorputzan metatuta gelditzea, eta gero nonbaitetik ateako da. Gero etxean, hilabete batera, eztanda egingo du, edo dena dela. Hori ere gertatzen da, baina hori da, gertatzen da reprimitzen dugunean. Orduan, emozioa, niretzako esaldi honek esaten duna, funtsean, emozioa sentitzen hasten garenean, baina benetan sentitzen, inongo epairi gabe, inongo presari gabe, edo nahi ezkutu gabe, hau da, venga, sentituko dut beldurra, aber pasatzen da. Ez. Gelditu, arnasa hartu, beldurra sentitu, hor, automatikoki, eta hau komedian artean esaten dut, emozioa kudeatzen gaude. Orduan niretzako David del Rosariok esaten duna honekin, edo mezu ezkutua, ez, da emozioak kudeatzeko, bai, nola sentitu behar ditugun, sentitzen ditugunean, baina sentitu benetan emozioak behar duen bezala, hor kudeaketa bat dago. Ze emozioak sentitzeko egindak baldin daude, nik emozioa sentitzen dudanean, automatikoki hau kudeatu egiten da, edo azkenengo entzuleak esaten zuen bezala, emozioa pasa egiten da. Emozioak berezkoa du igarotzea, transitatzea gure gorputzetik, gero jun egiten da, jun edo transformatu egiten da. Orduan, sentitzen hasten garenean, sentitzen uzten dugunean emozioa gure gorputzean, emozio hori ja egiten du berezko bide hori, ez? It's hard to get by just upon a smile. Baby, it's a wild world. And I'll always remember you.
Venga, denbora ematen diogu entzuleari oraindik ere izango dituelako. Zalantzak, hortxari gara emozioak bizi eta kudeatzeren inguruan, bueno, ari gara zertxo bait argitzen esaldiaren inguruko interpretazioa, oraindik izango da horrekin talka egiten duenik, edo besterik gabe, emozioak bizitzeko gatazkak dituenik. Hori, uste dut donak esango digula, gerta daiteken zerbait dela, eta laizzer hitz egingo dugu emozioak bizitzearen inguru hortan, eta sortzen diren gatazketaz, eta batez ere hori nola bideratu behartugun aztertuko. Zuen galderak, zuen iruzkinak, zuen esan beharrekoak, 688-722-544 telefonora, WhatsApp bitartez, eta noski gure sareetan streaming bitartez ari gara, Facebooken, Periskopen, Twitterren, eta baita YouTubeen ere, eta laizzer Instagramen ere ingo du, benga. Wow. Ez Instagramen, bai. Ingo deu, benga. Filtroekin. Filtroekin, guk filtro pixka behar dugu, bai. Baina mikrofonoan. It's hard to get by just upon a smile. Oh, baby, it's a wild world. And I'll always remember you like a child girl. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Oso gertu gaude 10.000 harpidetza berriak lortzetik, gararen kontrako espoliazioari aurre egiteko. Egin zaitez zu ere harpide. Funtsezkoa zara aurrera egiteko. Zure babesarekin prentsa askatasuna eta pluraltasuna defendatuko ditugu. Zure babesarekin eraberritu egingo gara, handitu, indartu eta beste hedabideekin lehiatu. Harpidetu etorkizunera. Deitu 943-506010 telefonora. Naiz. Zuen harpidetza behar dugu eta helburu hortatik gero eta gertuago ere bagarago, Juri. Bai, 9.873 harpidedun, horrek esan nahi du, 127 harpidedun, bakarrik falta direla helmugara iristeko. 10.000ko helmuga. 10.000ko helmugara. Ezarritako helmugortara iristeko, beraz entzuten ari zaren horrek, naiz.eus atarien sartu eta bertan izango duzu informazio. Goran dago, banner oso polit bat, botoi batekin, jak. Errex, denentzako. Dona, leno komentatzen genuen, ez? Askoetan emozio negatibotzat ditugun, ez? Oiek saiesteko kudeak eta sartzen dugula, ez? Erdian. Baina gauza da adibidez, maite mindu egiten zea. Zenbat aldiz pasatzen den, maite mindu bezain pronto, emozioak, ez? Gorputzera sartzen zaizu. Eta, bai, daukezu ez egonkortasun sensazio bat, ez? Ez da ezin dezulako kontrolatu alegia. Horrek ere parte politetako bat hori da, ez? Ezin kontrolatze hori. Baina espektatibak ere hor sartzen dira erdian. Beraz, bada zerbait positibotzat hartu dezakeguna emozio bezala, bai? Ze, ondo sentiarazten gaitu, baina oraberen beldurra sentitzen dugu. Bi emozio kontrajarriak daudenean, kasu horretan nola ematen da kudeaketa? Leno esan dudan bezala, nola munduan ez dago ezer positiboa eta negatiboa den, berezko esan nahian positiboa eta negatiboa den zer ez dagoenez, bai, maite mintzen naiz eta gustora nago sentitzen duanarekin, baina intentsitate maila handitzen denean, hori kudeatzen zaila egiten zaidanez, hor desatxe, ez dakit, zoramena sentitzen dut, eta hor ez naiz gustora sentitzen, ez naiz, bai, sortzen da nola bait nire barruan sentsazio desatxegin bat, eta orduan, ze zaiatzen gara hori kudeatzen, sentsazio desatxegin hori, baina intentsitateagatik izan daiteke, hor, kasu bakoitzan ikusi genezake zergatik, ez? Zer dagoen horren atzean. Baina ez dira emozio kontrajarriak, ez daude emozio kontrajarriak, emozioak daude eta jazta, ez? Eta orduan, nola kudeatu? Beti begiratzen emozio horri, ez?
eta zentratuko naiz gaur David del Rosario esaten digun mezu honetan, ez? Emozioak sentitzeko eginda daude kudeatzeko, emozio bat sentitzen dugunean berez, eta komila artean sartzen dut hau berriz ere, kudeatzen ari gara. Zergatik, emozio hori nire gorputzetik lasai eta aske bizitzen uzten dudanean, emozioak egiten du bere bidea. Emozioa etortzen da, esaten du, apa geixo, gauza bat, hau esan nahi dizut, agur. Zer gertatzen da, guk, emozio hori bizitzeko prest ez gaudenez, batzuk, bereak, ez? Egiten dugu, ez, orduan kateatzen dugu. Eta emozioa gelditzen da, baina itxoin gauza bat, eskeni esan nahi dizut hau. Ez, emozio guztiek dakarte mezu bat. Orduan, entzuten dugunean emozio horren mezua, bale, ni maiteminduta nago, txoratuta nago gustora, plazerrarekin konektatzen, jolasten, irekia sentitzen naiz, eta bizitzako momentu batzutan, astoratzen naiz, intentsitatea igotzen da, eta ez naiz gai hori kudeatzeko, eta hor, deserosotasunak bizitzen ditut. Bale, zer noiz gertatzen zait hau? Hemen, bale. Eta ze sentitzen dut, hau eta hau, jo, eta ze mezu dago horren atzean, ez? Orduan, berez, emozioak kudeatzeko, badaude pausoak eta gutxinak egin behar dugun prozesua da, eta batzuk, errexago egiten ditugu beste emozio batzuekin, beste emozioekin baino, baina lehenengo, eta berriz ere esaldi hau kontuan izan da, emozioa sentitu. Utzi emozioa horregoteri, lasai, ez era hilko, ez gera hiltzen emozioak sentitzeagatik. De hecho, gaixotasunak sortzen dira emozioak sentitzen ez ditugunean. Orduan, hor ere bai, automaitasun pixka bat eman diezaiokegu gure buruari, ez? Eta esan, ostra, bale, ez zait gustatzen ez dakit nola, baina, saiatuko naiz, batzutan eta aldudanean emozio hauek bizitzen. Zer gertatzen da, emozioekin ere gizartean ditugula mezu asko. Triste baldin bazaude, negartia zera eta ahula. Beldurra baldin bakazu, beldurtia, eta zu ezintzara beldurtia izan, ze gogorra eta fuertea izan bartzea. Eta barkatu, baino beldurra sentitzen ez duena, ez dela gogorra, baizik, eta da... psikopata bat ez, baino nolabait... Soziopata edo... Kamikaze bat, beldurra behar dugu, emozio guztiak behar ditugu, ez? Eta amorrua ezin dezu sentitu, zea pertsona bat, zintzeran aserretu, eta bar. Eta holako mezuak ditugu, nolabait gure informazioan sartuta urteetan zehar, gizarteak eman dituen mezuak direlako. Orduan, horrekin ere hautsi dezakegu, eta esan, ez baditut emozioak sentitzen, ez naiz pertsona bat. Emozioak sentitzeak pertsona egiten nau. Beraz, ideia horrekin ere jungaitezke da gutxinaka barneratu ideia hori, eta horrek lagunduko dugu nolabait emozioak lasaitasunez bizitzen baketik, eta era osasuntsu batean, ez? Ez askotan konflikto asko sortzen dira hor, ez? Ezin dut hau sentitu, ze hau sentitzen baldin bat, ez dakize. Errua, ez? Bere garaia maitaitzen genuen horren inguruan, ez? Horrekin haustea, mesez, gero, familiatik etorritako mezu asko daude, esan bezala gizartetik, eta gero gure buruari esaten dizkiogunak. Orduan, nik uste oso baliagarria dela, eta ikusten dut nire inguruan laguntzen duela, emozioak sentitzeak pertsona egiten gaituelaren mezua barneratzea. Hori barneratzen dugunean, hau sentitzen naiz, ni beti esatet, ez dakiz sentitzen duzu, bien, bizirik zaude, zorionak, ez? Nola pertsona zara, estralurtar bat, ez zaude hilda, ez zaude deskonektatua, orekatua zaude, pertsona zara, sentitzen duzu. Konektatutago sentitzera eramaten zaitxure bai, ez? Besteen ispiluan ikus zaitezke eta bueltan ere. Hori da. Eta emozio hori sentitzen hasten garenean, gero ikus dezakegu zer egin dezakegun emozio horrekin. Ez? Askotan reprimitzen ditugu emozioak ere bai, ze adibidez amorruaren energia suntsitzailea da, eta amorruatuta gaudenean, berez, suntsitzeko energia sentitzen dugu, eta sentitu behar dugu. Zer gertatzen da, askotan amorrua oso bizia denez, amorruak egin nahi duen hori egiten dugu, hau da, nire amorruak oiukatu nahi du, energi suntsitzailea duelako, edo eta nik egiten dut, eta gero errua sentitzen dut, jo dualako. Horra hasi behar gera kudeatzen energi emozional hori, baina lehenengo bizi eta baimena eman behar diogu emozioari bizi, gure gorputzean egoteko. Orduan,
ez da prozesu simplea, baina kontzientziarekin oso importantea da hau kontzientzia jartzea egiten duguna eta sentitzen dugunean sentitzen dugula, ze horrek egingo dugu nolabait ikustea emozioak pixkat gu garenaren aldenduta, ez? Ni naiz hau eta nire emozioa da hau eta horrek asko laguntzen du beste era batera bizitzen gure emozionalidade horiek. Beldurrarekin ere antzeko zerbait gertatzen zaigu, ez? Amorruarekin gertatzen zaiguna baita. Bai, beldurraren energia defentsara eramaten gaitu, eta hori askotan lotura daka amorruarekin, eta bestela ihes egitera. Arriskua, banoa hemendik, ez? Eta horra askotan ez dakigunean, gure inkontzienteak ez dakienean, edo ihes egin, edo defenditu, blokeatu egiten gara. Orduan, 3 jolas horiek ditugu beldurrarekin, eta askotan hori ere ez bizitzeko, ez dakat beldurrik, eta goaz, ni beti esateko joka goaz. Beldurra dakagunean, eta esaten dugunean bizitzari, behitu ez dakat beldurrik, goaz beti, edo jorobarekin, edo bai, ze azkenean gaude kontenitzen hor energia bat oso potentea ere, bai. Zure batek esan digu Igor Zeharra Etxebarrietak arrazoi osoa, baina egoera batzuetan emozioak kudeatzen edo kontrolatzen ere jakin beharra dago. Emozioak ondo kudeatuz, ondo bizi gaitezke. Ni harin nintzen hemen, David del Rosario ipatu duzu eta musikaria ere bada, eta badu, disko bat publikatuta, ez dakit hori bazenekin, Dona? Ez nekien. Enaiz atrebitzen horrela improvisatzen ez dut entzun, beraz gustatzen. Urrengorako. Bai, baina Emaiozu. Bai, hemen badago abesti bat, la historia de Kafka, gustatu intzait, venga, guazen horre. La historia de Kafka, Gran Mother 2017an, David del Rosariok kaleratutako diskotik. Sí o no, nunca me quedo en un lugar hasta acabar el bote de pimienta. Ay. Sigo, paro, el miedo a ver cómo... ¿Acaso bakardadean entzun beharreko kantua da eta azterketa da analizia lasaiago egingo dugu, Dona? Bakoitzak, ez? Bai, Bakoitzak sentide zala, zer dagoen atzean. Ni horrek sortu zait duda, bera dan. Bera da. Rosario berdina dan. Bai, nikotiatzen nahi naiz baita, eta... Eta bera da. Gauza esan ditut, amak idatzi dit esateko, tipo hori, gauza askotan zebiela eta musikari ere bazela, eta ningu ama, eta horren hasi. Zura ma, ze jarria dagoen. Amek dena egiten. Bai, horrela da. Eta ez dakitena Googleen ere bilatzen dute. Google dagonetik, maravillosoa da Google. Gauzatxo bat komentatu nahiko nuke, eta hola David fondoan dugula. Entzule horrek esaten du bezala, ez dute eman nahi nolabait mezu hau, ez? Emozioak ez dira kudeatu behar, ez? Emozioak, esango nuke, emozioak ni ados nago Davidekin, eta bai, emozioak sentitu behar dira, sentitzen dugunean prozesu bat hasten delako, ez? Eta kudeatzea ezinezkoa da ez baditugu emozio horiek sentitzen. Hori da, behintzat gaur Dakarda nola esaten da? Dakarkidan, ez? Nik Dakarkidan. Bai, nik Dakarkidan gaia. Dakardan esaten dut zer. Dakartzadan eta Dakarkidan, bai. Ui, pixkat mamia lapinate pai. Pasa zaigu. Dakartzan. Dakar. Ai, ama, barkatu. Bueno, gaur Dakarkidan mezua hori da, ez? Nolabait, sentitu gabe ezin dugu ezer kudeatu, emozioak ezin ditugu kudeatu ez baitugu sentitzen. Beraz, nolabait, guazen emozio horiek sentitzea eta gero. Beno, kasualidadez iritsi gara la historia de Kafka kantu ontara, hain zuzen ere Dona Pellaniz Nietok gaur emozioetaz eta emozioen bizitze edo kudeatzeari buruz David del Rosario ekarri duelako gurera, eta, beste gauza askon artean ikertzailea eta musikaria ere badelako, eta bere kantu honekin ondo baderituztu Dona agurtuko zaitugu, eta horre entzengo dugu. Esker mila eta datorren astera arte, Dona. Agur. Zan ondo.
Jo. Mila esker. Bai.